Ni naiz Clara Badiola Zubillaga. Bereziki goratzen naiz, ni txikian nintzela eta gurasoak juntziela ikustera pelikula bat euskeraz. Etorri zien txoratuta. Fokarai hartan ezin ezkoa zen, ez olakorik etzeon. Unibertsitatean hasi nintzenean, orduan jazen, 70ko hamarkadan, ba, ikusi nun euskeraren balioa, euskeraren tresna bat zela, eta ni euskalduna nintzela, hemengoa nintzela, eta nola bait hori zen nire egin beharra.